Bertsolari txapelketa nagusiaz gehiago jakiteko irrikaz geratu zara? Txapelketari buruzko edukiak liburu eta CD batean biltzen dituen lan mardula osatu dugu. Liburuan, 14 saioi buruzko kronikarekin batera, saio bakoitzetik hautatutako bertsoak transkribatuta aurkituko dituzu. CD-an berriz, hautatutako bertsoaldien bilduma izango duzu entzungai. Ia 200 alajaina. Txapelketan, 19 doinu berri entzun genituen. Hoiek pentagrametan jasotzeaz gain, Martin Aramendi adituaren analisia ere badakar liburuak. Horrez gain, hainbat aditu aritu dira txapelketa talaia ezberdinetatik aztertzen. Bertsolariak, gai-hartzaileak, epaileak, kultureragileak, idazleak, atzerriko adituak, denen iritzi eta analisiak jaso ditugu. Txapelketari buruzko informazio orokorra ere topatuko duzu. Besteak beste, bertsolari parte hartzaileak, sailkapena eta historia. Eskuratu egin nahi duzula? 3bikoitza lanku.eu satarian, zein bertsozale elkarteak 16 bilabonan duen egoitzan eska dezakezu.